Bai, nik uste baiet, porque bakoitzagoaz pentsamentu gure bideakin horrean nik uste naiz bainez, bilobarekin juten naiz ikastolara, eta beti gaude, korrika iristen zea, eta daude denetatik. Kosta egiten zaigu gerturatzea, oso gertuko ez bada, zure gelan dago nume bat espaldin bada, pues, da ez badezu gautzen, ez dakite oso errisa egite zaigun elkartzea. Orduan, olako janari barekin edo bazkariarekin obalima zaude, askoz errisago gerturatzen gea. Bestela, ez dut ikusten hain erris gerturatzen geanik. Eta nik uste lan asko da egiteko. Eta gero nik esan behar dute emakume hauek, ez, igual 20 bat gera, daukate oso bizitza gogorra. Daude asko, 24 ordu persona edadekok zaintzen, eta ordu gutxi dituzte, eta ordun horre elkartzen diaren, eta janariaren aurrean, ekartzen dituzte oso janari goxoak, ematen ditugu guk ere bai, eta gero hor ja sortzen da gertutasun bat, ez giro bat, eta hitz egiten duzu gauza askorietaz. Bere bizitza nola izan zan, zer egitututen hemen, zer gustatzen zaien, zer ez, eta zuk ere konpartitzen duzu eta galdetzen diozu, pentsatez, eta nola sentitzezea, zerbait behar bali maizuk zuk ikusten duzu zerbait, horrek gerturatu egiten zaizu. Eta mai ingurua Euskal Herrin gaina oso beharrezkoa da.